Egun berean, Guardia Zibilek Arebaren erailketaz
euren gezurrezko bertzioa prestatu zuten. Guardia Zibil bati, ezustean disparatu zitzaiola bere arma. Koldo Arriola berak aldez aurretik Guardia Zibilari eraso zion, haciendo grandes voces y blasfemias, procediendo a un miembro de la fuerza citada a recriminar su actitud, llamándoles al orden. Momento es en que uno de los jóvenes alborotadores, llamado Luis Arriola, se abalanzó inopinadamente sobre el citado Guardia González García, abofeteándole en el rostro, haciéndole perder el equilibrio, en cuyo momento el arma que dicho guardia portaba en situación de prebenda se disparó, al parecer casualmente, y alcanzó al citado joven procesado Luis Arriola. No comió. Piskat, oatxo eta. Bueno, ikusiro bideo hau, esan beharrik ez da Koldo Arriola eraibenak, ez da dela justizisek, ez da dela izelako erantzuk izunik bete. Eta horretxatxik, garrantzitzu, Imanolek bereziki eta enbiarra, beste jente asko desenterlari, oroimen historiku, hoxedalak azken finik. Bentsat, ezaztuti, zer gertazan, zintzuk izan zin arduradunak, eta horrek arduradunok segure ez da bela euran erru ordaindu. Eta horretxatxik, hau liburu hau, eta lehen azkazta esati, horreko lasterbeste bi liburu etorriko izela, tretzak batzen bilduman, eta isakoriz bata izangora Lazaro Kapitxanei buru zeina liburu bat, Rosa García Orellán, ditzen da irakasle batek, unibertsitateako irakasle batek, eta laster elkiko zuen bai hori liburuen. Eta beste liburu bat, laster Pontoi ingurun, ikatza Pontoia inguruzko liburu bat bai laster, orkestu gora betxe tretzak batzen bildu biparun. Eta hon, bert pare bat bertzo abestuko eusdanok aldabatea. Leheneko Iñaki Arrixak azaldukozku Koldo Arriola horrei garrixean ingurun txeko zelako tirabiak gertazik. Iñaki, zeuke azalduko zu bizkat horrei garrixean ingurun ze gertazan. Bai. Urretu bizkat mikrofonu, bai. Bai, nire esan aspaldiko urtetako duzta dira oine eta 15 urte, baina bastante gogundaka profun gertatu zana, ez?
Eta orduan lehendabizi nago egon izan horko mobidan, beramaz beti momentu guztian, eta beramak eman zian argazi bat, ateratzeko beretzako oroigarriak ez. Eta, argazi horrekin, ondarroan zauden argazkilari bi, oroimenak egiten zituztenak, eta esan euskalduna, eta beste izan euskalduna, eta joan izan euskalduna, eta esan ziren ez, honen argazi ginen joa egitea. Gero bestiana joan izan, erdalduna, oso majoat esan ziren, presnago zuri mesede guztiak egiteko, baina hau ez tezutekin, hau ezin detekin. Eta hori izan ziranian, pixkat gelditu nintzen, geldikan ezan hurrengoa noa jongo naiz. Ezan noan hurrengoa jongo naiz, bere familiko bateana, bere familikoak ere badute argazki tienda bat, eta egiten dute honek olako gauzak, herri guztian gero egiten dute ondarrotik kanpoko herri batean. Eta esan ziraten eurak ez guk ez dugu egiten, ez alde batekoak, ez best aldekoak. Orduan gelditu nizan bizka bat, gauze aldeko ote da ez, ze familikoa izan da, eurak familikoa izan da, eta eurak hori erantzunen erimateko, orduan agurre esan eta joanitza Donostiara. Donostienokan laguna ero ezaguna bat sortotzakoa, eta arek esan ziren, ez daukat ez delako ardurarik, oroimen honek egiteko. Orduan pentsatu nian, nik eta beste nire lagun batek, bertso batzuekin egitea. Gero abiatu behar nuan bertsolaria, eta bertsolaria joat nintzen bidatzera Legorreta. Jaia ziren, dango bertsolari bat zegoen Igarzabal, zara ustenet, eta bai Igarzabal bai, eta berak asmatu ziren bi bertso horrek, eta horrela Donostikoa baizelako arazori gabe konforme beti egiteko, eta horrela eginen duan, handik aurrera, nola eukinuan nun atera, bai nuen ez zera arazoek izan, eta denon batera zan. Baina nahi nuen atzan, hainaditu nahi beste usatxo bat. Hor atatzen argazi bat, berak kajan dagola, kajan hilda gero dagola. Argazilari hori, zan herriko bat, castellano bat, gallegoa, eta prestatu zen argazi tipo guztiak egitea, eta modu guztietan bere txerakun, bere kaja egit, dena egitea, eta mutio egite gehiago ikusi, eta hori pixka bat oso majo gartatu zen. Baina horrekin izan ikuan gero beste arazo batzuk emirez da sartzen, oin izaten joa, eberrita. Horren argaziak, kajakuak, inokezian nahi atera gehiago. Hori, atera bilar izan nuen iparraldean egin ziaten, gorputzeko argaziak ez. Horrekin, bukatzen, ez? Eskerrik asko.